Masterra Eusko Jaurlaritzak eta Bazkegurrek sustatuta dago. Irakaslegoa 50 profesional baino gehiago osatzen dute. Jatorri ezberdinetatik aukeratuak izan dira, unibertsitateak, enpresak, ikerketa taldeak eta zentru teknologikoetatik. Bakoitzak bere arloan espezializatua. Masterreko interesgarriena Agurraren inguruko formazio osoa eta anitza izan da, Euskal basoen evoluziotik hasita, egurrezko estrukturen kalkuluraino. Egurra ez da material zahar bat, material moderno bat baizik, gaur egun oso modan dagoena, aldizkari ugarietan agertzen da, bai arkitektura, bai diseinuaren ingurukoan, gure inguruan hainbat eraikin, hainbat egitura, hainbat diseinu ikusten ditugu egurrez eginak eta gero eta indar gehiago hartzen ari da sektorean. Masterrean izandako irakaslegoa oso anitza izan da, bakoitza bere sektorean eta bere atalean espezializatua. Bakoitzak bere klasean, bere jakituria transmititu digu eta beraiekin klaseak oso interesgarriak eta oso aberatsak izan dira. Masterrean zehar eginiko bisitak bai sektoreko enpresetara eta bai obretara ezinbestekoak dira materiala ulertzeko. Egurraren sektoreak gero eta indar gehiago hartzen ari da eta oso espezialista gutxi daude. Horren ondorioz oso garrantzitsua da espezialista sortzea egur munduan adituak direnak. Gure inguruan, Euskal Herri mailan, oso enpresa punteroak daude sektorean, espezialista beharrean daudena gaur egun, eta horren ondorioz, masterra patrozinatu da masterrari laguntzen diote, euren intereserako ere badelako.